Hau Mari Carmen da, garbiketa enpresa bat du, lantalde txiki bat eta kontratu egonkorrak dituena. Duela gutxi, osasun arazo baten abisua izan du, eta erritmoa jaitsi behar duela esan diote. Administrazioa eta taldearen kudeaketa berak daramatzanez, erreleboak garaiz prestatu behar du, improvisatu gabe. Istorio hau ezaguna bazaizu eta ez badakizu zure negozioari jarraipena ematea posible den ala ez, bideo honetan edozein negoziorentzat ezinbestekoa den zerbaiti buruz hitz egingo dugu. Langileak. Hau da, zer gertatzen da zure plantillarekin eskualdaketa bat dagoenean? Galdera horri erantzuteko 3 gako landuko ditugu. Bat, langileak. Negozioak jarraitzen badu, plantillak ere bai. Negozio bat eskualdatzen denean, langileen lan harremana ez da amaitzen. Orokorrean, negozioaren ardura hartzen duen pertsona, une horretan dauden lan eta gizarte segurantzako eskubide eta betebeharretan subrogatzen da. Praktikan zer esan nahi du horrek? Langileek beren lanpostua, antzinatasuna, soldata, lanaldia eta baldintzak mantentzen dituztela. Eta titular berriaren gain geratzen direla erantzunkizunak, kotizazioak, konpromezuak eta indarrean dauden lan betebeharrak. 2. Garrantzitsua. Denbora batez, aurrekoaren erantzule izango zara. Puntu garrantzitsu bat dago. Eskualdaketa egin ondoren, eskualdaketa baino lehen sortutako betebeharren gainean, modu solidarioan erantzun behar izan dezakezu denbora jakin batez. Horregatik, komeni da urratsa eman aurretik, pendiente dagoena berrikusi eta ondo lotuta uztea. 3. Lantaldearekin komunikatu, aurretiaz eta argitasunez. Kontuan izan, zurekin lanean dabilen jendea giltzarri dela zure negozioak behar bezala jarrai dezan. Horregatik, eskualdaketa egin aurretik garrantzitsua da langilei edo haien ordezkariei behar adineko aurrerapenarekin informazioa erraztea. Aurreikusiriko data, eskualdaketaren arrazoia, plantillarentzat izango dituen ondorioak eta langileentzat aurreikusiriko neurriak. Funtsean, ondo eta garaiz hitz egiteak urduritasunak eta gaizki ulertuak saihesten ditu. Bestalde, baliteke plantillan enpresaren jarraipena bere gain hartu nahi duen pertsonak aurkitzea. Aukera horrek, arrakasta izateko aukera gehiago ematen ditu eskualdatze prozesuetan orokorrean. Istorio hau ezaguna egiten bazaizu eta Mari Carmenek bezala zure negozioari jarraipena ematea posible dela badakizu, hurrengo bideoan negozioak eskualdatzera bideratutako laguntza eta baliabidei buruz hitz egingo dugu.